Andoni, argazkilaria, kazetaria, zuk nola definitzen duzu zure burua? Nik ez daki nola definitu nire burua. Hau da, argazkiak ateratzen ditut, argazki mota asko datetzikiu, baina nire euneko handi bat izan nahi da gatazkak da den tokietara jun, eta bertatik, ez fronteko argazkia bakarrik atera, baizik eta atzera pauso bat edo bi egindaren historiak ere kontatzea izaten da nire lana. Gehien bat argazkilaria esango nuke, definitzen hasita. Gogoratzen duzu, kamera bat eskuartean izan zenuen lehenengo aldia? Bai, aitaren kamera bat izan zen, Petri bat. Eta gogoratzen du gainera, karreterik gabe begietara eraman eta enkuadratzen hasten nintzeneko joko ura, jolasura. Ondoren erregalatu ziaten kamera bat. Zenbat urterekin izan zen? 8 bat, uraz, 5 bat, 6 bat urterekin. Ze momentutan erabaki zenuen, ez dakit hau konsienteki egin zenuen edo ez, baina atzerriko historia kontatzea noa eta gatazka lekuetara noa? Ba begira, zuk esan bezala ez zan oso konstientea izan. Nei bidaiatzea, beti txikitatikan gainea, barrazkiak ikusi edo atlasetan, atlasak begiratzen ere, nire gurasek atlase berez zaukaten. Eta bertan oraindik mapa zaharrak agertu ziren, Txekoslovakia agertzen zen, eta nik rotuladore zahar batekin banandu egin nuen, esaten ez jarria Txekia eta Eslovakia. Tako grina ere izan dut. Eta maparen aurrean jarrita, gero, irudikatzen dut, eta nolako izango bertako jendea nik. Gainera esango dizut, mendiak, paisaia edo horren inguruan galdetu gabe ere, nik nire buruari galdetzen nolako izango da bertako jendea. Sentsazioa duzu, zure lanak ez duela nahikoa laguntzen zure historien protagonistei? Bai, tamalez bai. Gaur egun oso masifikatua dago argazki mundua. Beti saiatzen naiz argazki horiek behar diren tokietara iritsi daitezen. Askotan gobernuz kanpoko erakundei ematen dizkiet, doain ematen dizkiet, kanpainak egin ditzaten, baino pena handia ematen dit eta frustrazio eta triste jartzen nau, ni adibidez, Republika Zentroafrikarrean egon ondoren, bertan ikusi nituen miseriak, argitaratu eta hone etorri eta ez nire lagunak eta ez zukaten inungo, baino Instagramen agertu zen, YouTuber baten argazkiaren inguruan komendatzen nahi ziren, eta momentu zerbait gaizki egiten nahi kazetariok, horrelako miseria bat, nire inguruan ere, ez dut esaten mundua aldatzeko, baina nire inguruan ere aldaketarik sortzen ez duela ikusita. Ez dakit, olako kobertura bat egin eta Euskal Herrira itzultzen zarenean, kontrastea oso handia izaten da? Bai. Jendek askotan galdetzen dit, eta nola egiten zu area jun eta bertara juten zen kanbio hori edo aldaketa hori kudeatzeko. Nik zaten denik aldaketa hori gehiago kostatzen zait kudeatzea, bertatikan, gatazka batetikan, bueltan datorrenean. Aterrizatzea, esaten dugun bezala, kostatzen zait. Kostatzen zait, zentzu batean, zeren ikusi dut hemen bizitza ez dela ere bat aldatu, eta ni sentsibilitate puntu bat ere daukadan ere esango nuke, eta bertan bizitakoak berun pixka bat gorputzean uzten didatelako. Baina, uste urteak pasatu ala ere hobeto gestionatzen dakidala hori, eta hasiera batean erromantizismo hutxagatik ere sartu baldin banintzen, jakinda bidaiak eta argazkiak uztartu ditzak edala, eta zerbait aldatzeko balio zuela, ikusi dut munduak bere horretan jarraitzen duela, ez nire argazkiak hor darelako, baizik eta Vietnameko argazkiak, Iraken ateatakoak ere ez dutelako gizartean nik nahiko nuken bezala erabat errotikan aldatu. Alepon bizi izan zenuen momenturik arriskutsuena? Ez ditut nire esperientziak graduatzen edo listatzen. Bai, orain pentsatzen dutan hasita, bai, esan diteke. Baiketa. Bai, baiketa, eta, ondo atera zen, eta kontatu dezaket. Beste batzuk ez zuten kontatu ahal izan, eta
Eta horrekin geratzen naiz. Denbora gutxi izan zen, baina oso intentsuak izan zirelako. Guretako bat, erabat jota gelditu zen, esperientziagatikan, iztotel gelditu zen gainera, eta hobe da bede hortan ustea. Askotan gainean aizatzen da, baina kontatuta nola bizi izan duzu, eta gauza guzti horiek askotan galdetu gabe ulertzen dira, edo erantzun ema badago. Momentu horretan etzan etzuten oraindikan inor hil, zeren gu bertatikan ateratzeko, adibidez egiteko lagundu egin gintuzten, eta guztiek bain hilda da ere, gu hemen egoteko lagundu gintuztelako. Denak akabatzen joan ziren, hor zerbait gertatu zen, nik sekula ez du jakin nahiko nuke, baina bai Sultan, Abdala, Hama, Bakar, denak hilda da ere. Bai. Beldurra izatea lan hori egiteko ona da? Bai, beldurra izatea ona da. Beldurra duzunean zure bizirauteko instinto hori martxan dagoenaren seinale da. Baina beldurrak blokeatu egin zaitzake. Bien arteko ekilibrio bat bilatzea da. Hau da, ez zaitu blokeatu behar, baina bizirauteko instinto hori ere ezin duzu erabat ezabatu. Ni ez naiz ez dut ustez zoro bat naizenik. Nik beldurra pasatzen ez naiz zoro bat. Beldurrik izango ez banu, zoro bat izango nintzateke. Nolakoa da freelanzaren bizitza, Andoni? Bueno, galdera zaila eta erreza. Zaila, zentzu askotan oso zaila delako ulertzea, nola mugitzen garen edo nola gestionatzen dugun, bertara jun eta fakturatu beharra daukazu, denbora guzti negoziatzen zarelako, orduan hemengo bati, lan normal bat, duen bati hori esplikatzea, zen gainera uste du hemen jendeak argazki bat egin eta sekulako dirutza irabazten dugula. Eta ikusten dutenean, zuk etxe normal badaukezula, bigarren eskuko kotxe badaukezula, eta etzarela inungo milionetiz bat edo aberatzen bat, duen gauza gaizki egiten ari zera, zen ni bertara joango banitz asko zer gehiago kobratuko nuke, eta esango, baina ez dago nire esku, merkatuan paren parte bat nire esku egon daiteke, baina ez pentsa, Robert Capa arruinatuta hiltzen, Robert Capa, Eugene Smith bera ere, hilo bentzenean, sekulako argazki pila zuzken oraindikan positibatzeko, baina kontu korrontean, familia bat izan ere, $20 hiltzen. Hau da, nik bihar ere ez daki zer egingo dudan, baina askotan izan ditut horrelako krisiak utzi egingo dut, eta izkenean, bi aste horrela pasa... Zer momentutan etortzen dira krisi horiek? Begira, azkeneko izan da hemen koronavirusaren asunto pandemiarekin edo zailtasun mosulen baino zailtasun gehiago aurkitu ditu dalako hemen lan egiteko. Zentsura handia egon da, kasu askotan, zentsura asko eta handiak. Eta ikusi dudalako, baina indarra ere eman dit, zentzu batean esatea. Badakite, gobernuak, instituzioan daudenak, argazkiak ze indar daukan. Orduan, zentzu horretan infantilizatu egin dute iritzi publikoa. Saidazu, argazkiren bat, Euskal Herrien ateratakoa, ez hildako baten aurpegia baizik. Hildako baten hilkutxa bat edo agertzen dena. Ez dago irudirik. Orduan, guk egiro ezin diogu gizarteari esane, hildakoak dare, numeroak dira. Ez dago irudirik. Gure buruak irudiekin funtzionatzen du. Irudiak mugitzen gaituzte. Zenbakiak dira. Aldiz ez da, egon, inungo, zentzu kritikorik, ez da, borondaterik ez da ere, askotan bultzak egin behar izan dut, aurkitu dut jendea, hortaz jabetzen dena eta hori hortan lagundu didana, baina beste zentzu askotan izan da ez, orain ez da momentua, honi buruz hitz egiteko, dena ezin da kontatu,
polizia jun eta esan, ez, zu zeintzea ez kazetaria naiz, ez, ezin duzu lanik egin, bai, ni estado de alarma badago, baino nire lana ezinbestekoa da. Eta esan ez hori nik esango dizut, eta ez egoera oso kafkianoak sortu dira, eta horren aurrean, beti esaten dut, Mosulen lan egitea baino zailago izan da hemengo instituzioekin eta askotan ez denekin, tirabiraka ibiltzea. Asko erren hau, eta pare bat aldiz, kamarak salgai ere jarri ditut, esan ez, ezin detu. Jazta, hemen ezin baldin baden lanik egin, eta urte bete edo pasatu behar baldin bat zarregin gabe, nik zer egiten eta hauekin. Gero, konturatu nahi baita eta hortaz ere nago asko insistitu duela, autonomo, freelance, onba bezala, insistitu energiak 180an akzesoan enfokatu, eta beste 120 argazkiak ateratzen pasa. Azkenean nik bakarrik egin behar izan dut, hor kontaktuak egin, eta bain pixkat ja urtebete pasatu da nontan, atzera begira, zaila izan da, frustrazio momentu asko behiz izan ditu, baina pena merezi izan du. Eta arronago hemen Euskal Herrian, koronavirusaren inguruan, duintasunez gainera, inungo su artifizialetatik kanpo, uzitara sartu nahi zenean, edo gezurra badirudi ere, uzietan ezagututako jendea oraindik kontaktua mantentzen dut eta lagun ere egin ditut. Eta horrek perspektiba hori ere ematen dit. Esan, nire lana duintasunez egin dut eta oso izurratuta zegoen pertsona batek ikusita ni nola lanean nengoen, duintasunez lanean ari nintzela ikusita, esan, nahi dezun ateak irikizizkidaten eta sin empatia nahi fotografia, esaten da gazteleraz, eta empatia hori bilatzen saiatu naiz, eta uste dut hemen nire herrian horrelako krisi baten aurrean egindako lan duina eta ona atera zaidala.